eta behin, egunon prentzaurreko honetara urreratu zareten guztioi. Azken asteetan zabaltzen ibili garen bezala, azaroaren 10ean Portugaleteko merkatuan Bizkaiko Gazte Euskaltzaleon topaketak egingo ditugu. Prentzaurreko honen asmoa, topaketa hauen inguruko informazio zehatzagoa ematea da. Eta noski, euskararen inguruan hausnarketarik, zalantzarik edo irrikarik duen edozein gazteri, euskaratik antolatzen den edozein gazteri eta baita euskararekiko bere harremanetan hamaika kontraesan dituen edozein gazteri ere, topaketa hauetan parte hartzeko gonbitea luzatzea da. Lehenik eta behin, beharrezkoa iruditzen zaigu topaketa hauen jatorriaren inguruan eta antolakuntzan ibili garenon inguruan informazio apur bat ematea. Topaketa hauen logika ulertzeko. Bizkaiko topaketa hauek aurrera eramateko lantaldea modu zeharkakoan bada ere, 2016ko abenduan egin ziren Gazteraiki topaketetatik sortu zen. Gazteraiki topaketa haietan emandoak hausnarketetan hurrengo ondorioak atera genituen. Batetik, gure lana gehien bat gazte mugimenduan antolatutako gazterian zentratuko genuela. Izan gazte mailan, ikasle eremuan edo intergenerazionalagoak izan daitezken talde ezberdinetan, euskara elkarteak hala nola. Bestetik, hausnarketa zehatz batzuk plazaratu baino, prozesu honetan hausnarketa zehatz batzuk aurrera eraman baditugu ere, Euskal Herriko txoko guztietara euskararen inguruko hausnarketa aurrera eramateko erremintak mahaigainean jarri behar genituela. Logika honetan ulertu behar ditugu topaketa haietatik atera ziren bi egitasmo nagusiak. 2017ko azaroan argitaratu genuen Euskalduntze Gida eta 2017ko martxoan korrikan Karkarren Nafarroako Riberan egindako gazte kilometroa. Esan beharrekoa da, bi egitasmo hauek ez zituztela, gure ustez, bete beharreko funtzioak bete. Hein handi batean behintzat. Segurazki, gure edapen indarrak ez genituelako behar bezala kalkulatu edo ez zirelako baldintza egokiak betetzen. Hala ere, kontua ez da iraganean zentratzea, iraganeko akatzeak aztertzea baizik. Hau horrela eta behin balorazio hau eginda, Gazteraikiko euskara lantaldetik, Gazteraiki topaketen giroan egindako harreman eta kontaktu batzuekin bildu eta Bizkaia mailako topaketa batzuk antolatzea erabaki genuen. Horrela, 2018ko martxo eta apirilean, 3 bat asanblada ireki deitu genituen ideia plazaratu, kontrastatu eta topaketak antolatzen hasteko. Orduan sortu zen topa gaitezen egitasmoa, eta hura dinamizatuko zuen gazte taldea. Jendea joan eta etorri da hile hauetan, baina esan daiteke egoera osasuntsuan heldu garela gauden tokira. Hau kokatuta zar gaitezen zehazki dagokigun gaian. Bizkaiko Gazte Euskaltzaleen topaketa hauek gazte mugimenduak euskararen gaia ulertzeko eta onartzeko daukan gabezi batetik datozela esan daiteke. Hauek dira gure helburu nagusiak. Euskararen inguruan hausnartzea. Hausnarketa topaketetatik haratago, Bizkaia mailan zabaltzeko tresna eraginkorretan pentsatzea eta eskaintzea. Euskararen borrokari eta euskaratik antolatutako gazte mugimendu bati zilegitasuna ematea eta atxikimendu emozionala lortzea. Lehenengoz Bizkaia mailan egun batez gazteoi honen inguruan hitz egiteko tartea ematea. Helburuak nahiko zehatzak dira. Izan ere, badaude Euskal Herri mailan lan egiten duten beste hainbat eragile, beste perspektiba batetik lan egiten dutenak eta beste helburu batzuk buruan dituztenak. Guk bat egiten dugu norabide honetan lan egiten duen edozein mugimendurekin. Baina badakigu ere non lan egin nahi dugun eta espazio honen beharra nondik sortzen den. Guk euskaratik lan egin eta bere egunerokotasunean, izan gazte mugimenduan edo bere aisi jardunean, euskaratik bizi eta antolatuko diren gazteak izan nahi dugu. Topaketan egitaragua zehazten duen kartela badago jada eskuragarri. 3 dinamika nagusirekin errealitate konkretutik kolektiboa eratu nahi dugu. Territorio libre bakarra dugun hizkuntza horren inguruan hitz egin nahi dugu eta aurrera eraman daitezkeen egitasmo ezberdinetan pentsatu nahi dugu. Gainera, Jose Mari Odriozola euskal idazleak, Iñaki Etxarri Bilboko Euskaraldiaren koordinatzaileak eta Maiur Renteriak topaketen antolakuntzan ibilitako gazteak, euskararen inguruko ulerkera ezberdinetatik erronka komunen bila salto emango dute euskarak baditu 11 aurpegi deituriko mahai inguruan. Azkenik, Mugalari eta Ziztada eta Erlantz kontzertuekin emango diogu bukaera egunari. Gainera, gozaldu, bazkaldu eta faltzeko tartea ere egongo da. Hainbat eragilerekin kontaktuan jarri eta Bizkaiko eskualdeetan aurkezpenak egin ditugu eta egiten gabiltza oraindik ere. Modu berean, eskualde bakoitzean eguneko bonoak eskuratzeko aukera dago. Hortaz, ez dago aitzakiarik ez etortzeko. Topa gaitezen bada. Azaroaren 10ean Portugaleteko merkatuan topa gaitezen.